A ver, compañía no mano, pero... Euskal Herrian errokoitzuta. Pero, en serio, nola ez. Ba, ki! A ver. ¿Olentero? Olentero, pero... ¿Olentero? Vaya video tonal. ¡Ay, ama! ¡Ay, ama! Lasaitu. Mesedez, atera kanpora, eraman Olentero, eta zu behatu zaitu zen eta bakoitza egingo zuen karniketa hasi. Venga, vamos a hacer. Olentero no lo hace. Zer egiten ari zinen hilanean? Jaten eta itzeiten. Zer buruz da zinean hitz egiten? Pues opariak nola gano ditugun. Zer erlazio zekasunzuko Olenteroki? Pues bideoko opariak gana zitugula. Eta berekin, bere kontra zer zekasun? Ez. Seguro? Oso ez. Zer batik azarre zaudete bilo? Ez. Vale, eskerrik asko, atera mesedez. Urrengoa, mesedez. Kaixo. Zergatik zaude negarez? Olentero nire laguna zelako. Seguro? Bai. Este kaso ez naiz bere kontra. Ez. Nire lagun maitia zen. Zertan ari zinen momentu hortan? Momentu horretan hitz egiten ari ginen planifikazioa. Hortu den. Nire onduan hil denean. Oso xok importante jaso dut. Nik uste nuen azarre zuela berekin. Bera nahi zuelako Euskal Herria mandatu eta zuk ere. Ez da horrela? Ez. Olentzero Euskal Herria gusto guztiarekin utziko nion. Vale. Eskerrik asko. Egoaz. Urrengoa. Kaixo. Zuk ze erlazio egin nuen Olentzeroki? Beretzako opariak egiten. Eta ez duen igual azar eta esplotazio gehiago egiten atkan? Ez. Zenbat orduz egiten zinuen lan? Ordu egunean? Eta hori ez da esplotazio fiskal? Seguru? Eta ez zer kasun ez zer bere kontra? Ez. Vale. Zertan ari zinen? Bera egiten? Vale. Zu laguntzen diozu Olentzerori banatzen? Bai. Vale. Eskerrik asko. Ados atera. Urrengoa! Zergatik zaude horrela? Olentero. Linda. Zure laguna zen? Eze kasu ez bere kontra, seguro. Nik azarretuta ikusi zaituztet, afaian, hasieran ikusi zaituztet ezer. Bueno, duela bi egun diskusio bat eukien nun. Zer egunez? Familiako kontuak. Beak esatezun ume bakoitzaio opari bakar eman bertzitzaiola. Baina nik denak poztu nahi nituen, opari askoin. Azkenen, nirekin aserutzen. Vale. Eta hori zatan nien orazten hitza. Zertan ari zinen bera hitzanean? Bueno, bani, gunekin gamitza egiten. Argiak itxuzian nan, buia bat entzun. Eta beriakan. Vale, eskerrik asko. Sartu mesedez denak, eta jarri hor. Horre. Jarri zuen eskuak ito. Vale, badakitzen izan den kulpablea. Gaspar! Ni! Gaspar? Zu izan zara! Teinde! Zu zinen bakarra azarra zeuden Olentzerokin eta eskuak odolez dauzkazu. Gezurra, tomaziara! Bai, seguru! Bai. Ego ganto batean duen zer! Bueno, baino... Ez da eskuzaude gehiago! Eres ni! Seguru! Ni bakitzen izan dan! Zein! Bera! Ze badera! Ikusi nio lenguan behakin borrokatzen! Gezurra! Ez da egian! Berekin egon nintzen egun guztia! Zer eguneto zain naiz? Agian zuzea! Atzo, zuk esan duzu! Zu guztiak guri esan diguzu, baina gal zuzea! Hoi esan Zuak digu! erretak odolez! Bere baietz! Ez! Bere kontra!
Bakizate, agur! Eta zer egingo dugu olentzerori gabe? Urte!